Kaixo Joseba, Aitor naiz, hemen Salburuan, Gasteiztik. Gaur, Koska Taberna ikusiko dugu. Koska Taberna, orain dela 9 urte ireki genuen, Arkaiz nire lehengusina eta biok, sukaldariak gara, eta munduan zehar ibilita gero irabaki genuen, geure hirira bueltatzea eta zeo zer egitea, eta horregatikan hemen sartu ginen. Gure berezitasuna zera moieteak dira hogita arteko moduko batzuk. Berez antekerakoa da, andaloziarra. Eta hogita arteko horietan sartzen ditugu geure buruan dauden idei guztiak. Gero, moieteaz gain, astean zehar egiten dugu menua. Eta gero, asteburuetan egiten dugu horrelako menu degustazio bat. Menu horietan, baita ere ematen dugu vegetariano edo vegano aukera izatea. Egingo dugu zereal batzuk horrela koska eran, bale? Venga, guazen barrura. Eta horretarako behar ditugu mijoa, kinoa, sarrazeno artoa, espelta eta arroza integrala. Baita, barazki batzuk, barazki txipap, baiaz de goji direnak, anakardoak, bimia eta saltsak dira. Teriyaki saltsa eta siratza saltsa. Ointxe, moztuko dut bimia, brokoliren lehengusina da, baina finagoa da. Ideia zela, zeo zer ezberdina egitea eta osasungarria egitea. Eta uste dugu zerealak eta barazkiak oso kombinazio ona egiten dutela eta nahiko osasungarria dela. Bagoaz, bimia goztera. Hemen daukagu ura irakiten eta gatz pizka batekin. Sartzen dugu hor barrura, behin egozita bimia urotxean sartuko dugu. Izotza balin badaukazute, hobeto, segatikan, bimia mosteko kozioa eta kolore berde hau, hain kolore polita, mantentzeko. Ja daukagu kinoa, mijoa eta espelta, trigo sarrazenoa eta arroz integrala ja egozitak. Ez daukate denbora berdinak egozteko, baina gu nahi duguna zera, pizkat testura ezberdinak izatea. Ja prest gaude, sartaian sartzeko. Goizko baiak eta anakardo bukatzeko bimi pizka. Ja baditugu osagai guztiak hemen sartaian eta bukatzeko teriyaki saltsa sartuko diogu. Horrela kriston kolorea hartzen du eta oso zapore ona. Ointxe toke oriental esaten dena. Ja platerran jarriko dugu. Ikusi ze kolore polita duen bimia. Eta barazki txipap, batata, azenarioa, remolatxa, denetatik pizka bat. Eta bukatzeko mingotxa toke bat. Siratza saltsa, mayonesarekin, hortze daukazute. Bueno, hau jateko prest daukagu. Joseba, badakizu, Gasteizera etortzen baldin bazara, zatoz koskara, hemen primeran egongo zara. Gero arte.